eguna lasai argitu da Bartzelonan, sententziaren biharamuneko eguna da, eta, bueno, prensa eskuartean hartu eta errepaso bat emate aldera, Kataluniako prensa oroar, bueno, saminez hartu du sententzia, gogorra iruditu zaio, baina bereizten dira bi hildo. Batzuek esaten dutenak pixka bat dira Madrilekin desanexioa geho eta handiagoa dela eta geho eta gauza gutxiko lotzen dutela Madrilera eta pixka eta zerre hori agertzen dute eta beste hildo batek berriz deitzen du politika instituzionalera, marko instituzionalera deitzeko, bueno, mezuak dira beste hildokoak. Zer ikusirik ez Espainiako edabideek argitaratu dituzten artikuluekin, ezta? Batetik ikusten da dagoela sententzia barneratzeko dei bat, alegia bai El Paisek eta bai El Mundok egiten duten editoriala da Espainia estatu demokratiko eta bermedun baten defentsa, eta adierazgarria da ere ze argazkirekin ilustratu dituzten Espainiako edabide ugarik atzoko gertakizunak, batez ere indarkeria irudiak dira, poliziaren eta protestaren arteko gatazkak, eta bueno, hori da Espainia aldean transmititu den irudia. Ez hainbeste nazioartekoa, nazioartean oihartzun zabala izan du atzoko sententziak eta protestek, baina edabide batzuk arago joan dira, guzti dira, The Guardian izan da horietako bat, editorialean shame edo lotxa hitza aipatzen zuen atzoko sententziarekin, eta Liberazionek ere Europako batasunari egurra eman dio, esanez bere ez posizionatze horrek eraman duela, ez erreakzionatzera atzoko zigor kakotxartean handien aurrean, ezta? Horrez gain, Alemanian, Italian, beste herrialde batzuetan ere albiste izan da atzoko eguna, eta gaurkoak zer emango duen izango da orain ikustekoa. Momentuz ez dago beste, ez dakigu atzokoaren neurria izango duen, baina bada baintzat deialdi bat, ANC-ek eta Omniumek elkarrekin deitutakoa, arratsalderako, zazpietatik behatzira bitartekoa, Espainiako delegazioen aurrean, ikusiko dugu ze volumen hartzen duen gaurkoak, kontatuko dizuegu.